Bai, hitzek hartzen dute forma erabiliaz. Dia ontzi bat bezala. Askotan erabiltzen oso esperientzia askokin betetzen da, baina sekula erabiliz badezu. Klin, baina ez da ezer. Bai, ordan euskalduntzen da baten horren, hori kontu netu berko genuke. Zilak ez dauka kargai, baina kualitatiboitz, bai. Ordan itxenik berdeu, pertsona hori esperientzia horiekin bete arte. Bai, eta guk lagundu. Bai, ze guaindikan posible da, erdera, adibidez, familia erraldunetan jaiotako aurrak bai, maitasun eta goxotasun hori gaztelanez jasi zena. Eta hitz goxuak erderaz dira. Nago besatet jo, azpekin dela igual eta euskaraz iteko, ez? Eta, saiatu barriana da, bueno, hitz kualitatibo horiek bai betetzen. Bai, guk segurazko aleman, edo nintzait, inglesa ez dut uste danak oso ditzik endonik, ez? Imagina, dara dalako agatiko porreta jutegea eta ingles batek jota maiten diken gehan. Konponduko binake nola edoala, baina hitzak hutsak izango horiek seguren eta hasieran. Baina, ez dakizten bat aldiz esan ezkeo, baina poso bat badute. Bai, nik esaten bai dut, bagua, ez dakizten nik, egot barro egon dut. Baina, letxo txarrakin hiru aldiz entzuten bai, jaztio barro egon dut. Bai, eta hau beti da hitzeko. Orduan, zein dako horren, zeigan esate, bestiare jaso. Ez da erderarik ez dakin euskaldunik. Beraz, euskaldunak euskaraz iten badu, ala nahi dulako da. Euskara lehen etxi dulako. Ez da eskapatzen zailolako. Ez da eskapatzen zailolako, are gutxiago input asko dozkulako beste hizkuntza batia. Eta guain hemen zaila hau da, ez da? Teknologia. Bat? Beira, horra adibidez, justo espilerapiko bileren egoera badaka iskedaretari pixka bat, da, koktel potente bat. Bai, ez di gure launek, elkarbizitza barren. Eta gaina bilerak normalen ez di goxok izaten. Eta hor dana importante da. Eski ez? Bizilauren arteko bileran. Zuk aukera bazenu kudeatzeko aldameneko etxeko bilera, ez zuria. Zuriaren implikazio ondila dazkazu. Baina, imaginatu, ondokuan berdina gertatzea da. Eta zu dukuzu boterea esateko nola inbarrituzten bilera. Gai gineak konponbideak bilatzeko. Ez geha gu, Bestek inbertu dut. Segur askor konponbideak aurkituko benituzke. Iztibulako bildurrik ematen total, ez baz gu? Eta segur asko hori pasatuko litzake bizilagunen arteko elkartasuna eskatzen. Osa, eskatzetik. Bai, nik hau euskaraz iten bat, bestatek ituntzea. Zer azkenean, edo igual damera ez da itzuli behar. Edo igual eskatu bertzaio bere etxeko beste norrak bihatzeko. Edo igual parte batzuk bai eta beste batzuk ez. Eta gutxieneko informazioa eskura eman bertzaio gaztelaniaz. Eta gero, bilera, azkenean pertsona horri galdetu inbartzaio zer parte dan behak asumituko duna. Tenga, Gorti paso barra dago. Claro, ez dut nahi dudan arroio honez. Pues ezin da hori. Hoi ezin da. Administratzaile bat etorriko balitz eta kontratatuko bazen dute, igual eskatu ingo zeniokete. Hizkuntza kudeaketa egoki bat iteko. Eta orduan ondo irikiko litzaizueke kanpoko norbaitek eskatzen diolako hori. Guztez ze diferentzia non da, eta nik ulertzen dute esatezuna, Baina azkenian da, zerra sumitxeko denuk, eta zerrez. Eta konponbidea normalian ez da konpon da, barrua. Ni nola posizionatuko nahi zen den. Nik entzin leket beste bizilagunekin. Eta zortzitik 3 elkarri lantzeko pres badima gaude, nik dezaket euskeraz eta zuk esan, ni landuko jot. Igual ez da behar nahi duna. Baina hemen, helburua ez da besteak nahi duen konponbidea jartzea, baizik eta besteik konponbide bat ematea. Eta hor hasten da, zer asumitzez duzuk eta zertan onduko izuten nik. Bai, ez da hola, garita magikoa ez da existitzen. Ez da komplikatua, da bildurgarrie. Bildurra ematen duen gauza bada, baina komplikatu ez da. Esan nahi dut, 8 lagundu duen.
Eta nila, nahi dut, listo. Gaina, importantea da, aldatzea, Ez du esan nahi, dana euskera zingo detenik. Nik irudikatu dezaket, euren batian, are iritsi berdetela. Baina hemendik area, lehenengo pausu bada. Orduan, hasi berdetena da, estratega izaten. Areaino baliatzeko, nondik hasi berdeu? Errexitik, zer, berrintzai. Deialdiak edo ez dakiz, zuk ez dakizu euskera, nik hori onartzen, listo, ez dakizu. Ez nahi, nire horresateko beste ikasteko. Beste gauza bada, nik ez dizut eskatuko, mintzuk asumitu behar duzu parte bat. Orduan, nola iristen gehan horrea, hori da zaila iten zaiguna irudikatzen. Eta hor, bakarrik ez dut lortzen. Gaina, ez dut dana gure esku. Nik nire esku dakatena da, nik ite euskeraz. Bidera euskeraz jutea jende gehiago kontu da. Eta lehenengoan niretzako izaten da aldamenekoekin hitzaite. Zuen, nahi hau guztako litzaiak, ez zuen? Bilatu, kolaboratzaile batzuk eta gai hori izkutuan ingabe, klasiko badala, nik gaur hemen euskera zingo, jarri, mai gainen, aktako beste gai bat, edo bilerako beste gai bat da. Norra ingo deu, hemen, bakoitzak nahi duen hizkuntza niteko. Planteamen ez euskera ziteko, eta bakoitzak nahi duen bezala iteko. Eta nik zuri, erderazi nahi duenak indezala, baina euskerazi nahi duenak ekidezala aukera. Bai, aukerak sortzea da. Eta hola planteatuta, zunak izuetzari hola guztau behar. Eske eroso lau, hola. Baina helburua ez da behi gustatzea, da onartzea. Eta gero ni jarreko nazure ondoan tarteka, edo, bizilagun irukote egitako batek, esan dut, nik lagunduko joziko euskera zikezunean. Eta, listo, bai. Zer pasatzen zailo behar? Berdina, guri pasatzen dugun berdina. Emozioen jokua dago hemen. Aber zer pasatzea, aber nahizen entero behar, aber hemen, bai, berdina gertau bartzaio. Guri bildurra matigu, behi ere, bai. Eta hori da gu izan bagia hori ikusteko gai. Eta esan, nik lagunden guzut. Eta behar segur asko, irubilera iketu nian eta ikusten nian, airoso pasatzea ateatzen dela, desberdina izan dela. Hau oso garbi ikusten da urparketan, badaude guraso batzuk oso izutak, erraldun eta zain ez, behaien inguruko gurasoak euskeraz hitzeiten entzuten. Eta asko ez ondo, ni zerbait beharretenean esaten dut, eta nirekin zerbait nahi dutenean esaten dute, bai, batzuntzako oso egoera naturala da. Beste batzuntzako da, pentsa ezina. Bai, parkez aldako irekea. Hori da bere aukera bat, bai, ez etortzea. Eta hori ere asumik inor dugu. Bai, nahi dugu egoera aldatzea danontzako. Bai, taldeak zer behar du, hau. Bai, taldearen beharrei erantzuteko, bakoitzak ze aldatu behar du, ze pieza aldatu behar du, zer egin behar dio uko, eta zertan lagundu behar du. Bai, hasten baldin naiz, aurpegia jartzen oso zaila da. Baina taldea zitzeitea asko zerrexagoa da. Eta zertako da importantia? Bizilagun berri bat etortzen danean, ez euteko zure eskilera berian. Bai, bestela beti gaude posizio berdinean. Eta bizilagun berdina etortzen denean, normala izango da, urratx bat areago egotea. Eta harentzako hortik hasten da aldaketa. Bai? Esaten dugu ez, noiz aldeten euskera inda, ez konponbidea bide bartzaile bestiari. Gu bestoko berazik. Bai, orduan, fokoa lekuz aldatuta, igual konponbide berrik aldatuko zaizkigu. Ezatik ez tegiten. Zer oso gaudelako, lotxan batitelako, pentsatzen azte, bi elkarrizketa azten zaizkigu. Bada pareko pertsonak indakatena, eta hola ikusten, eta, segitzen. Nola bitzen bai, nire moztuekin hasten zen beste elkarrizketa bat nire barren. Eta ez ditu lortzen. Pegi horrekin seguraskoa eta sarretzen nahi da. Bai, orduan ez dituzten naturalitzeiten. Nik bi elkarrizketatako bat isildu berdet. Eta normalean isiltzen den parekoak indakauna, eta bai ez da estrategiaik honena, bai, isildu berde gure buruak indakaun hori. Eskatzuko edo ikasiko edo denbora behar du, bai? Beti erderaz hitzen dira, denbora behar du hitzeko ni euskera zentzuten. Bai? Bi elkarrizketa azkaula kontura uzatizte. Abezen isiltzen zuen. Bai? Eta gaina, gure daun elkarrizketa jakin dezazuen gure imaginazioa da.
ez dakila zeidan pasatzen pareko munduan. Bai, barruko elkarrizketa horiek kontrolatu inbatxugu, baina hau gai askokin gertatzea, ezta? Espero ez ginean zer txarra, eta baita, hau esaten bat bai, gero besti izan horietak, ez dakiz eta gut osifikatzen gara. Bueno, hoi isiltzea konbeni zaigu, bai? Esatea, utzingo jat espazioa. Bere demora behar du, zehau da egora berri bat guztiantzako, eta baina zaila izaten nahi da. Ikusi behar dut beste pertsonare bai, ez ni bakarri bai, beste pertsona ikusi, jo, kostatzen nahi zailo, itxe ningo jo. Bale? Azkenian, gu behar dituguna da esperientzia emozional berriak. Bai? Gu jasotzen dugu input bat. Eta itxetan pixkat memoria, nahi gabe, gure buru pasatzen dien mekanismo dira, itxetan memoria pixkat, a ber, hola kontzeko egora bat nunekin nun hemen, zein nun erderara pasa oso ondo horre funtzionatzen. Zein nun eskeraz erantzun, sentitu nintzen gaizki, eta gaina pareko ere esango nuke gaizki. Bueno, bazetungo. Bai. Azkenian, gauza bat, obesteai emozioak markatzen. Bai, normalian erosotasunan alde egiten duelako. Bai, alderdi emozional horren, ez dakit, ekonomia esan edo, bueno, saiatzen da ondo sentitzen. Etxabaki, eta taldian, eta honespena izaten. Eta hori emozioetatik ere pasatzen da. Orduan, jakin behar du, lehenengo zitzen detenean, ez dakaten ez memoria, nolako esperientziak, edo igual ez dakaten ez ona, eta ona batzutan ez dakau, saiatu harren amore ematen duelako, eta orduan ikasten du amore ematen ere. Bai, orduan, eraiki behar ditut memoria emozional berriak. Eraiki behar ditut egoera berriak. Eta kuriosua da, baina eraiki behar deten, liburutegi berri hori, ez dut eraiki behar nire esperientziekin bakarrik. Hoire jakin behar du. Zu kontatzea jazuna nahi bali jo dut, indarrepitzeko. Hemen, berringo nik euskera zinun eta da, ulertu ziaten, baina historiko, Atera eta adorea, ausartu eta ausartu eta ja baniko leku berri horta euskeraz nire bai. Gure mamu gehienak besti kontatutako kontuz dira, baina. Guk esperientzi txarrak hizkuntzagatik ez ditugu hain beste, berez. Askoz bello dazkaguna. Baina hoik zizeldatuta dazkagunen. Txarrak eta edo kontabatik ezkenak. Bai, hau da, otxoa nabezela. Otxoa parez pare gelantan, igual bi lagunek ikusiko zuen. Baina bilturra, gaueko ordu bitan dara emateigu. Zertik da, kontau indiguelako, entzun indeulako, txikitatik, ipuinetan, zerbait txarra bezala jaso deulako, baina ez du eduki benetako esperientzi bat, bai? Baina bada, olako, ikasitako zerra. Orduan, bila bardeu, olako egora baten aurrian, esperientzi berri bat eraiki. Eta hortako, ezin badu bat nik eraiki, inbarritxugu esperientzi horak kontau. Niko jola ikendet, eta txarrak ez kontau, klaro. Abidari, ez dakinun ez dakizu pasatzen. Ez dakinun, kristo non montozan guraso bilera hartan, bueno. Olako ez ditugu kontau behar. Kontau ditugu kontrakok. Lortu behar deu, gure burua beste zer edo liburutegi hori gauza honekin betetzea. Eta guraso bilera baten, batek esan zen, en castellano, por favor, eta bestatek erantzun nintzion. Eta, baetan ezer pasau. Horrekin darra, horrengoako. Olako hiru entzunezkeo, hileiken bestela, nire burua babesteko, alderdi emozional hori babesteko, indezakete da zukin adostu. Haizu, ni proposatzea nikoa hau erdera zikin da, hemendik aurre euskera zitzeko. Ez dakiten ez erantzun jasokoeten, landuko jazu, norbaitek zeus esango balu. Eta konplizak ere bilatu dizkeut. Nire burua babestu indar dut. Hau, familietan ere izatea, edo berdin zait edo burua babesten dugu gauz askotan. Tabako utzi nahi baldin badet, justo egun hortan afaltzea nikoa pintxokotan ez dugu. Burreko asteak utziko ez, guanik ez nago indartxu. Behar dut, nire burua babestu. Eta beti da emozion kontua. Eta kontako izuet, hemen erlankide pare bat adare, eta eguneko esperientzia. Gu geha dana euskara teknikarik. Proposo behin gubiltzen geha, hori etxez-etxe, enpresatan, hementxe bezala, ez? Plaza gozitan esaten euskeraz gehi berdala. Polik edala eta euskaldu, erderazko ohitura dakaten eta ikusiko zu. Lau aldizin dokumentua euskeraz eta geho ja ohituko zea. Diskurso horrekin aitzen geha hori dalako gure lanbidea, ez? Lortzea, dinamikak aldatzea.
esan genuen, bai, guazen probatzea gurekin ze pasatzean. Eta proposa genuen, egun oso bat gaztelaniaz ikia. Gaztelaniaz esaten duenean, dana gaztelaniaz zen. Akta gaztelaniaz, bilera gaztelaniaz, kafea gaztelaniaz, ordenagailuan gaztelaniaz idaztea dano, eta gero itzultzea euskerara. Askoi eskatzen dio, gaztelaniaz itxotena itzultzeko, naiz eta kajoia mordetzeko izan, baina da ohitura sortzeko, baten baten nahiko gara euskeraz irakurri, horre eukitzeko. Ze uste ze pasatzana? Hombre, ez genula lortu hori. Proposatu zen momentutik genekin. Proposo genuen, ez dakit, hiru bat astelena hau edo, ez dakit. Eta arauetako bat zen, guk bezeroen etxeak egiten duen lana, asko, eta arauetako bat zen gure bulegotan lan ikia. Bestela, bezeroan etxeak egin ez da enteratzen. Gure bulegotara etortzea. Ze pasan zen? Pasan zen danetarik. Bete parte batean bai, eta beste batean ez. Denek ez zuten bulegoan lanin, ez da, urrutitik ere, jende asko kaskoekin lan nintzun, baina hemen presioa hasi zen proposatu zen egunetik. Eta hoi zertako, eta batzuk hasi zen joko bezala hartzen ez da, eta, jola gure ikastean. Inok ez du zalantzan jarri, batek ez du besteak entzen. Eta besteak ez dakizet, ordu ningo den, baita, batzuntzako jokua izan zana, beste batzuntzako izan zan aserrea. Hor emozio danak ikusi zen. Batzuk gintzin benetan aserretu, guk ez gendula olako esperientzi bat behar, eta, baziola, arriskoa gainera, gure artean erderaz ohitzeko. Egia da, gure lankide pila bat, sekula erderaz ohitzeko gabe. Sorpresa bat, eta horke, barregura ematen zen. Gauza zen da, goizen, traketx edo eroso, baina, joku bezala goizen gutxi gehiago bete zen. Eguardiako jendean ekauta. Nik uste, atxaldeko posta baino lehen, bai, uste, eguarditik, guatzen ez bainikan, eguardin kanpo agin bazkaltzea, eta, kanpoan ere euskera zimartzen, ezin zen erdera pasa. Osea, alderatzen. Erdera zimartzen, ara zintzen euskara, ez, guk esaten dio langilei, dana, zaten berda, eta gu egun batean. Langilei esaten dio, betiko izan aldaketa hau. Ez da? Gu betiko nahitu aldaketa. Eguardiako, bulegoko sukaldea arnasgune deklaratu zuten. Hoi hola da, Idatzizkoa esango nuke, bakoitza bere ordenagailu nintzuna, etzala bete inondik ino. Uste pare batek idatzizula benetan gaztelaniaz. Akta publikoak bai, aurren hartzen zionak hoi bai. Bakoitza bere ordenagailuko lana etzun bialdi zen. Eta txaldeako ja etzeon, berritasun hoi, etzun grazila ekiten da janekia zion. Eta ja etzun grazila ekiten. Eta txaldeko postetatik aurrean, nibentzat buleguan ja gaztelanian zuten. Eta bueno, ja bale, egontzan danetarik. Ezta? Korra! Guk hori eskatu iten den. Eta batzutan, gutzako erosoa dan hori eskatzen dio parekoa iten. Eta ez dakigu zeian esaten. Batzuntzako joku bat izan lehike eta poztu lehizke. Beste batzuk ez fiatzen. Eta ez fiatzea ere zilegi da. Ni beti erderaz zinet, erderaz funtzionatzen diate gauzek, eta eskatzen nahi zen azuk ustezuna baina behio da. Nik errekonozitzen den nire burua talde honetan gaztelaniaz. Baina euskera zoinik ez. Eta orduan, ez dakit nolatako zaiten hau. Bai, beste batzuk asarretu iken dira. Ez eta aldatu nahi, gustatzen zaigoen dakan bezala. Eta beste batzuk bildurtu iteien. Eta hau da, normalian gertatzen zaiguna, espazio partekatu dautan zerbait aldatu nahi denean. Betiko araua betetzea erresa da. Aldatzea ja, zerbait aldatzen da. Eskatzen baino parekoa aldatzeko, zesanik ez. Gu konprobau gendu bintzet, oso zaila dela. Ez da ezinezkoa, baina laguntza ondila behar da. Eta goxotasuna ondila, eta elkarren arteko laguntza. Ez gaudelako dituta, ez du esan ez dakigunik ez gaude dituta, listo. Funtzio hauek, ezkuntzatean horrezkean betetzeko da. Eta hor,
askotan eukitzen den gatazka. Eta diogu, sekulako bildurra gatazka. Baina da gure heldulekua. Da gure baliabidea. Gu berde, horrek hau puskatzea. Berde, zerbait aldatzen nahi baldin badu. Ni etxera oitu baldin badu, zakarra zu gestikizu da, eta ez nik. Noizpati elkarrezketa serio bat dugu badu. Bai ez. Hoi ez da bere aldatzen. Ez izua seinale bat utziko nahi gabe, eta gaina beti rollo honez, bai? Saiatzen dira gauzak aldala rollo honez, iten beti ezin da. Eta batzutan gaia mai gainen jarri behar da ez du. Nik hemen gaurre hola ingoet. Guain, nola nahi ez zuri launtzea? Hori bai galdetu duk, baina ez ze iruditzen zaizu, hizkuntza aldatzen badet, bai? Eta laguntza eskaini, eta hori izan dik. Ida. Emakume honek esaten du, ezin ditugula gertatzen dira guztia kontrolatu, ezin dugu egoera kontrolatu, baina bai egoera aurrian ez txikitzea. Eta hori gertatzen zaigu. Bai, bueno, bilarkutziko. Bai, edo aldameneko egitemo, bai, baina estela, bai, askotan iten gara txikitu. Bai, eta txikitzen gara badulako estres linguistiko ondila. Hau, pentsatzen dut ja, kontzeptua azkeneko bi urtetan desente entzuten da. Gehienek ez datuko zute. Estres linguistikoa hizkuntza bakarra dakanak ez dauka. Bizi hizkuntzatan erabili, eta listo. Baina, bi hizkuntza dauzkenako hiru, berdintzaren, erabaki berdu zein erabili. Eta horrek estresa suposatzen. Guri bitzen zaigu erresa dela, baina ez gu gogoeta txiki bat iten den, zer erabili. Bai, eta zertarako. Aur bat badimoko horren, segurasko euskera ateratzen zaigu. Eta, bueno, ez dakit ze funtzio betetzea baldin manejoa, iritzen baldin bazait, erderaz hobeto jumertela, bueno. Edo norbaiti aurpegila ikusita, igual nahiago dut gaztelania, edo nahiago dut euskera. Bai, segurasko nik izaten bezala lesaka jomar dezuela, edo berdintza eta fallara, hizkuntza bat beste aukeratuko zute, nahi gabe. Bai, eta igual batzuk saiak ere ingo zute, baina, bai, amore ematen dugu estres hori segundu batean gertatzea. Hori egia, eta guk ez dugu antzematen. Baina, gaztek, erraz izan duzu, nahi bat atatzen zaizu. Ez duzu pentsatzen, ja, baina ez bat ikasi zu. Gure hizkuntza alde batea ustea, ez da aukera libre bat. Hori garbi ditu behar da. Eta ez da eskubidea ustea, Ez da aukera libre bat, ez dalako naturala. Inorri itzailo ateatzen bere hizkuntza ustea. Beste gauza da ikasi izana. Egorantan utzi. Beste hortan, odbe, erabiltzez pasu. Beste hortan, bai, ikasitako kontuk dien. Gu gure esperientziakin edo aldamenekon esperientziakin. Hori garbi duki behar dugu. Hori berkigu palanka asko kontrako inertzia hori eusteko. Eta jakin, impultso naturala beste bat dela. Bai, impultso natural horrek erantzun beharko ere bai erabakitzen du, jende askok erabakitzen du heldutan, euskara ikastea eta gaina euskaraz bizitzea. Bueno, izan beharko luke nahikoa indar bere gogoai erantzuteko, eta hala ere ez da lortzen. Bai, zozekatik da. Nik batzutan kontatzen behar, erama Belgikakoa da. Eta han, frantsesa eta flamenko erabiltzeua, eta han dauzke arau batzuk. Eta hemen itzitio euskara, nire zela, eta dauzke beste arau batzuk. Han, lekuan, zonaldan eta etorren naiz, frantsesa erabiliko. Honea etorren naiz, Flandriera. Oso garbi dauke, nun zen. Eta hemen, galdetu ezkera, esateo, zure adinetik bera, bai, dara euskara zitezen, adineko idea, ez, oso autoria dio nahi, erez. Baina, segun zerrita juten naizen niok, bai, bestela, ez. Zutzu, nola da hori? Berrikan ez tezu egiten. Berrintzaizu kolorea, itxura eta dina. Bai, baina, guk ikasi dugu. Bai, ikasi dugu, eta bueno, desikasi berdu. Edo behintzet, goza berrik ikasi eta probatu beste batzuk, bai. Ikasi duen hori, ohikoa denez, horrek ematigu patxada emozionala. Eta horri indar dugu horre, gure barruan ere gatazka txiki bat behar dut, eta esan, venga, saiatu dut. Gauza berrik itetxugunean bezala.